Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Bizkaia irrateko entzuleok, azteko jaso ezue ondo etorrian. Bagara beste behin Bizkaia irratiaren sintonian Eusko ikaskuntzara sartu urtena egiteko prest. Hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan alantxe egiten dugu eta gaur ez da ez gitxiago izango. Eusko ikaskuntzak ardatz bat baino gehiago dauka, zelan ez enborra eta gero adarrak. Adar horren arteko baten sartuko gara gaurko honetan eta hitzarmen foro bat aitatu. Hemen baina beti izaten dugu gonbidatu bereziren bat eta gaur be alan da. Iker Maguregi da geure gonbidatua, Eusko ikaskuntzako bazkidea eta hitzarmen foro honen arduraduna. Ondo etorri? Kaixo, egunon. Zelan zagoz? Bueno, pixkat urduri, baina poliki egingo dugu. Hori naturala izaten da, ezta? Bai, naturala. Ala usten dut. Hori da, apurka hartuko deutzagu neurria kontuari, seguru, eroz egongo garena. Eskerrik asko gonbidatze darren, lehenik eta behin. Bai, mila esker etortea gaitik. Iker, gaur daukagun gaia nahiko sakona da, hitzarmen foroa esaten izan dugun moduan, mugikortasun eskariaren kudeaketarako hitzarmen foroa. Holan, lau lerrotan kokatuko gaituzu, azteko? Bueno, mugikortasunaren esparrua nola nahi ere oso eztabaidatu izaten da, ezta? Pilpilean dagoana. Oso gai dan hori jotzen diguna, klase diskriminaziorik egiten ez duena, eta aldagai eta faktore askore lotuta dagoena, ezta? Hau dela medio, eta bueno, urteetan zehar ikusi dugun joerak eta ikusten ditugun arazoak aintzakotzat hartuta, bueno, gure aldetik honen inguruan erreflexio edo gai honi era desberdin bati heltzeko proposamen batekin aurre egitea pentsatu izan dugu, ez? Mugikortasunaren esparruari, eskaria kudeatzea esaten dugunean, eskaintza eta eskariaren arteko oreka baten bila urratsak ematea nahi dugula, da nolabaiteko foroaren muina edo helburua, ez? Beti ere, mugikortasunaren inguruan gabitzanean faktore askori aurre egiteko eskaintzari heldu zaio urte askotan zehar, ez? Herrialde honek bere ekonomia eta bere gizarte aktibitateak aurre egiteko eskaintza bat behar zuen, errepide sare on bat behar zuen, eta hainbat infrastruktura egin behar izan dira urte guzti hauentan zehar. Hala eta ere, 25 urte pasatu dira ekimen hauek indar handia izan dutenetik, eta gusten dugu baita ere eskaintzari edo alegia gizartearen joereri ere pixkatxo bat erantzun bat eman beharko litzaiekela, beti ere garapen iraunkorraren inguruan azken 3-4 urteetan Eusko ikaskuntzaren barnean egin den eztabaidari lotuta, atera diren kezka eta ardurak etorkizunari begira ikusten baditugu, ez? Orduan, bai energiaren ingurutikan egunero entzuten ditugu Brent Kupela eta hainbat aldagai itxuraz arrisku edo etorkizun batera begira menpekotasun honen gabezia edo honen arriskua pixkat lausotu beharko litzakeela ikusten dugu. Gero bestalde batetikan aldaketa klimatikoaren inguruan eta bai eta egiten diren lurraldean duen erasana kontutan hartuta, hainbat faktore dira arduratzen gaituztenak herritar guzti hori, eta pentsatzen dugu honen inguruan badagoela eskaintzatikan joaz batera eskariari eta horretaz jendea eta gizartearen ohituretara bideratutako lan bat egitea, ez?
Iker, ondo esan duzun moduan 2000 eta laugarren urtera joan beharko geunke, 2000 eta lauti 2000 eta zazpira bitartean hor eztabaida batzuk izan direlako, analizi batzuk izan direlako eusko ikaskuntzaren barruan eta garapen iraunkorrari lotuta, ezta? Bai, hala da, 2000 eta laugarren urtetik hasita, 300 lagun inguru pasatu dira, bertatik hor, prospektiba deitzen zaio, ezta, etorkizuna ikusi nahi den azterketa bat egin zen, ez? Beti ere 20-30 urtetan gauzak asko aldatzen dira, hala ikusi dugu, azkenengo 20-30 urtetan asko aldatu dira, eta hemendikan 20-30 urtetara ikusten ditugun hainbat aldagai eta faktorekin kezkatuta aurre ikustea nahi izan dugu, ez? Aurreratzea nolabait denborari, eta horrekin batera, pues, gizartean mailan dauden hainbat eta hainbat sektoretako kezkak eta mundu globalizatu honetan ikusten diren joerak gureganatuz, pixkatxo bat urreratu eta horren inguruan erantzun bat ematea nahi izan da, ez? 3 urtetan egindako eztabaida prozesu horren helburu zuzenetako bat. Hortik aurrera, base horiek eta ikusten duguna plazaratuaz batera, horretan lan egitea nahiko genduke, ez? Helburu jakin horiek zehaztu, garapen iraunkorraren inguruan dauden hainbat faktore horiek gureganatu, barneratu, eta alden neurrian erantzun bat ematen saiatzera gonbidatzen dugu, ez? Gonbidatu eta gizartearekin batera pixkat interaktuatu nahi dugu, ez? Beste ohitura egokiak sustatu gura dira, eta, bazioz lan esateko eraginkortasuna be izan gura daben proiektuak bideratu. Guzti hau, Iker, zelan egiten duzue? Teknika batzuk behar dira, analizi batzuk behar dira? Gure ikuspuntutik mugikortasun eskariaren kudeaketaz hitz egiten dugunean, nola nahi ere lehen jotzen duguna, jendearen mugikortasun joerak nolabait aldatzea du helburutako bat, ez? Bai eta gaur egun eskuragarri dauden eskaintza edo oferta ditzen dena erabilpen eraginkorrena egitea, ez? Ahalik eta daukagun medioekin erabilpen hobea ematea, ez? Horren helburuarekin ikusten ditugu 3 arlotan lan egin behar direla, ez? 3 arlotan lan egin behar dela. Batetik, mugikortasun eskariaren kudeaketa programa deitzen direnak, hau da, hauek erraminta edo neurri berezi batzu dira, beti ere mugikortasuna erakartzen duten esparruetan lan egiteko. Hau da, jakin badakigu, bai lanari lotuta, bai eta erosketeri, bai eta ikasketak eta bar, zentralizatuta dauden toki batzuetara mugitzen garela eguneko, mugikortasunaren
arlo handienian, ez? Bai. Portzentai handi batian jakinekoa dira nora joaten garen. Horren inguruan eta gizartearekin batera pentsatzen dugu lan egin beharko litzakela, neurriak ipini beharko litzazkela, zuzenean enpresa, unibertsitate, ospitale eta abarretarako planes de movilidad deitzen diren horiek, pixkat sendotu beharko lirakezela eta horren inguruan lan egin. Bestalde batetik, beste urratsetako bat lurraldetasunari dagokio, ez? Hirigintza eta lurraldetasunaren plangintzari. Orain artean oso urriak izan dira mugikortasuna eta lurralde eta hirigintza planifikazioarekin batera egindako politikak, ez? Orokorren esan da, badira esperientzia asko Europan eta beste zenbait tokitan mugikortasun edo hobeto esan da accesibilidad sostenible esaten dena, ez? Iraunkartasuna edo mugitzeko beste era batzuk, hau da, automobilaz mugitzeko aukerak ematea, ez? Errepide berriak egiten direnean, urbanizazio berriak egiten direnean, eta bar, ez? Eta bestetik, hirugarren puntu bat pentsatzen dugu erabaki horra dela instrumentua dira, ekonomikoki eta fiskalitatearen bitartez, bai eta tarifikazioaren bitartez, Londresen eta hainbat herrialdetan egiten ari diren moduan, politika jakin batzuetara bideratu daiteke mugikortasun iraunkor bat bultzatze aldera. Faktore asko dira aintzat hartu behar direnak, proiektuak arlo edo zail desberdinetan, Euskal Herrian zelan ikusten duzue proiektu eta ekintza honek bideratzeko bide hori, ezta? Nik uste dut jendea eta gizarte oroar, bai eta administrazioak ere kontutan hartzen dituztela gauza hauek, eta esango nuke gehiago, gero eta gehiago ikusten direla lurraldeari begiratuaz, ez? Gero eta eskaera handiagoa dago, automobilak sortzen duen menpekotasunatik libratzeko gogo bat ere ikusten dut dagoela. Eta pentsatzen dut alderdiotatik lan asko egiteko badago ere, pentsatzen dut urrats batzuk ematen ari direla zentzu honetan, ez? Eta esan dudan bezala, 25 urte pasatu dira, nolabait errepide sare nagusi bat oso importantea daukagu, baliabide asko dauzkagu, garraio publikoaren sarea zabaltzea apostu, oraindikan ere gehiago egin behar den apostu bat den arren, hiriburuetan benik behin oso ondo dagoela esan daiteke, beti hobetzeko dagoela, baina badaude nahita nahi ez lurraldeari dagozkion antolaketan gauza gehiago egiteko bideak eta oinarriak, ez? Beraz, ikusten duzu oinarri bat egon badagoala, naiz eta nondik ibili dagoen arren.
foroari, hitzarmen foroari Iker erreferentzia eginez, zeintzuk dira orain zeuen pausuak? Esaten izan dugu proiektu honegaz 2004 urtean hasi zineala, hasi zeuzelan esateko, ze aurretik belana eginda egongo zan, Eusko Ikaskuntzaren barruan eta beste leku erakunde edo alkarte batzutan. 2004an hasitako hori orain zelan garatu gauzatzeko asmoa daukazue? Bueno, foroa bera aurten hasi berri da, ez? Urtarrian hasi ginen berarekin. Horretarako prestaketa bat egon zanen hau, arlo kontzeptuala edo teorikoa bizkatxo bat, bai Europa mailan eta estatu batzuetatikan datorren joera bat izanik, handikan zer mugitzen den ekarri nahi izan dugu, lehenik eta behin, eta eztabaida edo maiganean jarri, ez? Tendentzia hauen joerak ze aukera eman ditzazken lantalde bat sortu dugu, eman ditzazken aukera horiek eztabaidatzeko. Oran, lehenengo lantalde horrekin gure asmoa arlo kontzeptual teoriko hori lantzea izango litzateke. Iker, esaten izan duzu 21 laguneko taldeak jorratu landu azur mamindu dozuela alde teorikoa kontzeptuala esango geunkena eta orain aurrera begira zer? Bai, hala da. Esaten nuen bezala ze Europatikan eta beste esperientzia batzutatikan aberastea nahi dugu, ezta? Orduan herrialde honetan daukaguna kontutan hartuz, daukagu zen baliabidea kontutan hartuz, gure ideia da, nolabait zer faltako luken mugikortasun eskaria nolabait ere aberasteko eta horren jardunean norabide horretan lan egiteko, ez? Orduan gure muina ero, digamos, lantalde honen lehenengo bere biziko lana izango da zer gabezi, zer oztopo eta bueno, ze funtza ikusten ditun importanteenak mugikortasunari dagokionez eskaria hobetzeko, ezta? Hori horrela izanik, bueno, helburua da apiriletik ekainera, nolako analisi estudio, reflexio bat egitea horren inguruan. Behin hori pasatuta, gure azken helburua hitzarmen foro bat izaki, proiektuak edo praktikak edo behar diren neurriak abiaraztea edo praktikan jartzea nahiko genduke. Horretarako datorren udazkenera begiratzen diogu, hau da datorren udara pasa ondoren irailetik aurrera nahiko genduke lehenengo eta behin proiektu edo praktika horiek identifikatu eta bestetik beharrezkoa diren agente edo beharrezkoa diren entidade edo parte hartzaileak hurbildu hitzarmen edo proiektu horiek bultzada batez aurrera joan daitezen hitzarmen baten bidez. Hori da, norabait foro honek duen helburu edo funtsa, ez? Eta hortik aurrera frutuak ikusiko geunkez eta jaso eta hortik aurrera proiektua
zeuzela esateko errealidadean ikusi, ez? Orain artekoan erreala bai bada, baina papel artean gabiltzela esango gaunke, Iker. Hori da, baina, bueno, importante iruditzen zaigu, beti ere gai hau nolabait hainbat forotan hitz egin izan den arren, Bai. Europan eta hainbat tokitan egiten eta urteetan zehar honetaz lanean nahi dien esperientziak jasotzea garrantzitsua iruditzen zaigu lehenik eta albein alde teorikotik. Gero, nahita nahi ez, horrek eztabaidatu eta horrek finkatu ondoren proiektu horiek zuzenenak, egokienak eta beharrezkoenak izan daitezen beti ere dauden hutsuneak betetzeko asmoarekin. Daudenak bultzatu, orain bertan daudenak bultzatu, eta bestetik beharrezkotzat ikusten ditugunak nola nahi ere ahal den neurrian abiaraztea, ez? Hori da gure nahi handienetakoa, ez? Azken baten etzea be oinarritik hasi behar da, ez? Oinarria ez bada sendoa, tailetua jauzi egingo da. Hori da. Eta garrantzitsua da oso, hemen Euskal Herrian egonik, beste erreferente batzuk aurkitzea, kontrastatzea azken batean, ezta? Europara begiratzea, esan duzu moduan, Ameriketako estatu batuetara begiratzea, eta hor ikustea, ezta? Zer dagoan eta zer ez. Hala usten dugu bentsat, Neta nahi ez atzetik edo ez aurretik, baina badire herrialdeak, Luxemburgo adibidez, 700 kotxe dituztenak, 1000 pertsonako, gurean 400 tarte hortan gabiltza, oraindik ere zorionez. Baina badira herrialde batzuk, nahita nahi ez, aurrekariekin guk orain ikusten ari garena lehenago pasatu dutenak, eta horren inguruan iraultza txikitxo bat edo nolabaiteko neurri batzuk ere hartu ikusi eta egin direnak, ez? Orduan hemen pentsatzen dugu aukera eta potentzial handia daukagula herritargoari begiratuta, ezta? Guzti hau abiatzeko. Abiatu dugu bebe alkarrizketea, ze lastima, erlojuak ez dauparkatzen, gustura izan gara Iker Maguregi zeugaz berbetan, baina proiektua azurmaminduala gonbidatuko zaitugu barriro eta izango dugu proiektua ezagutzeko aukerarik. Ez arantza izan. Mila esker. Eskerrik asko zueri, Oraingoan mugikortasuna izan dugu gai moduan hemen maiganean. Eta jakina da Eusko Ikaskuntzagaz hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan gonbidatuak gaiak zeuen interesekoak hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengoetan. Gaurkoz besterik ez, alegonduen izan.
ibiliz, bidez, bide eta bideztako hausakaria sortara zidu ene oinetako beazartetik. Enen buruan montazari da ez da zen eskuetako beazetan madari ondoaren oso xamurrak loratzen. Izkarrean hortzian barna magalikatzen kibuak txertatzen ari zaizki zalari, zaizki zalari. Geletan itxansoan nabarra ludian kipitzen duen itxasoan. Enen baitan urriaren egoaizearekin batera hasi guztietan eman korran ari du